1908an hasi zen proiektua, gero 1912an hasi zituzten lanak, eta Gerra Mundialaren ondorioz bi urte geruago gelditu zen, 1919an berriz hasteko, eta azkenian bukatu zuzten lanak 1924an, eta jarri zuten traina martxan. Ba, jende asko ibiltzen zen oinez menditontorrean, eta gero Eugenia de Montijo igo zelarik, plazer handi hartu zuen arek, eta ikusi zutelarik hori, etorri zeioten ideia treina bat egiteko, lagun gainera joateko. Kremailerako treina da, hori da, hiruaren erraila bat, horz duna, eta treinak baditu bi gurpila koskadunak, jaila horretan sartzen direnak, eta horrek segiazten du aintzina treina, eta malda handiak gora joaten da sistema horren medioz. Lagunk askoen berezitasuna da, mugak bi parte egiten duela mendi hori, alde batetik Frantzialdea eta bestetik Espainialdea. La mendidotan jetikan ikusten da Donostiatik hasi eta Donibane Loizune, Getaria, Miarritze, eta Landesetarainoko ondartzak itxasoztega. Eta gero beste aldeza ikusten duzu Pirineotako mendidotantoak. Jende mota guzitaik etortzen da, erresuma guzitaik, menean gehien bat frantsesa, eta gero angelesa, alemana, japonesak ere bai, espainola ere bai, hemen bertakoa eskualduna ere bai. Hegoaldeko jende hainitz ikusten da, aste sainduan eta gero aste buruetan. Bai, idekita da, otsailan 16an ideki dugu aurten, eta azaruain 13 arte idekia izanen da, egunero. Orain 9:30-11:30 arte idekia da, eta arratsaldez biointaik 4 arte. Gero udan bi hilabetez hori biltzen da 8:30-an hasi eta 5:30 arte ordu erdiro.